Herriko jendeak ohitura zuen bisita egiteko amonaren etxera. Gurasoak eta haurrak joaten ziren Susanaren jaiotza ikustera. Etxetik ateratzean, txanpon batzuk uzten zituzten akolito baten irudiak zuen otarretxoan. Halaxe ateratzen zituen Xosak amona Susanak. Horretan eta Elizako santuak atontzen. Ama Doloretakoa arduratzen zen batipat. Arropak garbitzen zizkion Ama Birjinaren irudiari. Behin, ez beharra gertatu zen. 1908ko uztailean itsas hondamendia izan zen. Herriko arrantzaleek beldurrez hainbat diru eman zioten Elizari, horrelakorik atzera gerta etzedin. Diru horrekin kapa berria egin zioten Ama Doloretakoari, eta kapa zaharra beretzat hartu zuen Susanak, eta kutxa batean gorde. Gure amona Anparok, haren alabak, zertarako behar zuen kapa hori galdetu zion. Hiltzen naizenean kapa honekin jantzi nazazuela nahi dut. Alabak ezin zuen sinetsi. Bere onotik ateratzen zuen Susanak. Kapa zaharra kutxatik hartu eta balkoian eskegitzen zuenean. Ego haizea bazen. Eguraztu egin behar da, kapa, egun handirako. Izaten zen Susanaren erantzuna. 1908ko itsas galera, latz ari buruz aritu zitzaidan hain zuzen ere Izeba Maritxu, Begoñako etxera bizita egin nionean. Esan zuen Aitona Kanuto eta Osaba Ignaziok Ondarroako badian bertan ito zirela, eta ez zutela haien gorputzik aurkitu. Kontatu zidan, etxekoek gertutik ikusi zutela hondamendia, baina ezin izan zutela ezer egin. Berez gertaera tragiko sana, are larriago bilakatzen zuen familiakoek ikusi izanak.